Joan den larun batean azkainen larungo mendigunean ikusitako animalia otso bakarti bat zela baieztatu du prefeturak. Arratsaldeon ikusentzuleok momentu zitugun datuak eskainiko dizkizuegu eta bestalde Donibane Loizuneko poliklinikaren aitzinean elkarretaratzea egin dute oposizioak deituta. Herritarrek ere internet bidezko eskaera bat abiatu dute, izan ere krisi egoera bizi dutela diote. Bertako larrialdietan zerbitzua ematen diete Hego Lapurdiko 12 herrietako biztanleei eta azkenaldian hainbat itxiera izan ditu poliklinikak. Xehetasunak jarraian, asteragoaz. Donibane Loizuneko poliklinikaren aitzinean elkarretaratzea egin dute herri berri oposizioko taldeak deituta larrialdietako egoera salatzeko. Herritarrentzat ezinbestekoa den zerbitzua geroz eta egoera okerragoan dagoela eta astero itxierak daudela salatu dute beste behin. Egoera larria dela zenta estura horiek hasiak dira ganden udatik eta segitzen dira aste guzi zoain eta aste hontan ere bai. Aipatzen den bezala, bi egunero edabideetan egun batentzat etxia da, gau hortan etxia da, asteburu hortan etxia da eta gainera hori azpimarratzeko da, Baionako urgentziak ez dute gaitasunik hemengo eri diren pertsona horiek edo urgentziak hartzeko. Ez da posible, jaanik tope batean dira. Behar ditugula gure alderdi politikari horiek, gauza horiek baztertu. Hori zinez gizarte zibilaren gai garrantzi bada, izan ezker eskuin zentro edo abertzale edo abertzale, denek hor behar dugula elgarrekin izan, eta hori nahi izan dugu ere erakutsi, 12 hauzapez horiek elkartuz, eta 12 hauzapez horietan tendentzi politiko desberdinak badira ordezkatuak, eta hor galere bateratu gira, horako gai baten inguruan mobilizatzeko. Argi eta garbi adierazi diegu autoritatei, hauzapez eta hautetxi bezala ez ginuela sekulan onartuko horako zerbitzu baten estea. Hautetxiekin batera herritarrak ere arranguratuta. Segitu behar dugula eta hitza erabiliko dut borroka baten, zenta gaur egun ikusita hemengo populazioa handitzen doala, nabarmen gainera, behar dugula hau eta hau baino gehiago ere. Gaur egun olako zerbitzuak gehiago egin behar lidateke. Kontua da kezka beti gertatzen dela zure inguruko norbaitik gertatzen zaionean, edo zuri zuzenan gertatzen zaizunean. Eta kezka eta arrangura orokorra da, ez bakarrik hemen, Baionako ospitalean ere bai, badakigu azken urteotan zerbitzu batzuk privatizatu egin direla, eta pazienteak konturatzen dira, ospitalera joeten direnean eta ordaintzeko garaia iristen zaienean. Badira hainbat hilabete, ARS eskualdeko osasun agentziarekin bilkurak egin dituztela eta irtenbideak eskatzen ari direla. Klinikak dirua irabazten duela, bai ara bai, eta horiek erraiten dute gutxiegi irabazten dutela urgentzien gatik. Hor, urgentziak behar ditugu guk hemen irekirik, eta iraunkor, hemen bagira hainbat biztanle eta zerbitzu horren beharra dugu, Baiona arte batzuentzat ezin da egon ambulantzia batentzat. Mobilizazioekin jarraitzeko indartsu azaldu dira. Hego Lapurdiko 12 herrietako auzapez eta hautetxiak hainbat desmartxa egiten hasiak dira. Gainera, zonaldean emendaketa demografiko handia dagoela ohartarazi dute. Are gehiago sasoin turistikoa aste hartagoenean. Hautetxiak badu janeko hainbat hilabete hasiak girela gaiunekin desmartxak egiten. Polontako 12 hauzapezen izenean gutun bat egorria izan zen autoritate sanitario horieri, izan dira ere elkarrizketa batzuk, mementuan maluruski elkarrizketa horiek ez dute ondorio baikor handirik ekarri, baina segitzen dugu. Guk sentitzen dugulaik gizarte zibila gure gibilean dela eta mobilizatzeko prest dela, guretzat esperantza gehiago eta indar gehiago ekartzen gaitu, gure borroka eramaiteko ere. 75.000 biztanle inguru bizi dira zonaldean eta beraz Donibane Loizuneko larrialdi zerbitzuak egunero 24 orenez irekita egotea ezinbestekoa dela eskatu dute beste behin.
Otsoa agertu da azkainan Larrun mendian, joan den larun batean ibiltari batek ikusi zuen aberea Otsoa dela baieztatu du Frantziako bioanistasunaren erakundeak. Bideo hau sakon aztertu dute eta ondorioa Otsoa dela. Izan ere, otsoaren buztana du, belarriak ere bai, muturra eta koloreak ere gainerat, norbait ikusten duelarik ies egiten du otsoek egin ohi duten bezala. Hemen Larrun mendiaren inguruan harridura biziki handia da, ezpaitu neork olakorik sekulan entzun gainerat, ibiltari asko dago maiz, hartzai laborariak ere, haietako batzu, uhartuak ziren bai, bildotxak falta zituztela azken egun hauetan. Agintariek gogoratzen dute otsoa babestua dela eta bere kontra egiten dutenei 150.000 euroko isuna eta 3 urteko presondegi zigorra eman diezaieketela. Urruñako Garatenea baserriko Vicente Lazkano eta bere orkide behiak urrezko domina lortu dute Pariseko salonean. Bost urtetik gorako Akitaniako blonden mailan gailendu dira eta asteartean Parisera abiatu aintzin horrela kontatu zigun zer behar den irabazteko. Lehentasuna ematen dute arrazali ne ustez. Fina izan behar da, beda, gero giberetik ongi ikusi behar duzu behia eta hor ematen duzu jadanik begia. Gero begiratzen dute luzetasuna, gero nola ibiltzen den behia, nola atxikitzen duen bere burua eta luzia izan behar dure, adarrak finak, denetarik izan behar da irabazteko. Eta argi dago, beraiek badutela, behondeiela Lazkano eta orkideri eta zorionak. Arratsaldeon ikus-entzuleoko ostirala da, beraz asteburuari begira jarriko gara eta hainbat plan proposatuko dizkizuegu eta lehenengo plana Aitorrek proposatuko digu. Bai, askotan aipatzen dugu, bertso asko maite dugula eta gaur iluntzean bertsoak izango ditugu Baionan. Arratsaldeko 7 hasita bertsoa aperitifa izango da Kalostrapen, bertako bertso aurre ikasleekin batera eta gero jarraian bertsoa afaria arratsaldeko 8etan 2 bertsolari haundi. 2 belaunalditako bertsolariak biak, baina 2 bertsolari izugarrirekin, batak 60 urte pasatxo, besteak 40 urte pasatxo, baina palmares berbera dutenak, iaia nolabait esatearren, Amets Arzaius eta Sebastian Lizasoz ari gara Azpeitiarra esan bezala, 77 urteko bertsolaria, 80 hamarkadan izugarrizko izen hartu zuen bertsolaria, baina izan da Euskal Herriko txapeldun, 2 aldiz Azpi txapeldun eta 5 finaletan egonda, eta Amets Arzaius Endaiarra gaur egun Saran bizi den Lapurtarrak, berbera, behin izan da txapeldun, 2 aldiz Azpi txapeldun, eta 5 aldiz finalista, gero aparte badakigu silaba 4 bider irabazi duela, eta arratsaldeko 8etan izango dugu bertsoa afaria beraiekin gozatzeko parada, Kalostrapen genioen bezala, 28 eurotan izango dugu menua, piperrada eta txistorrak kazoleta, bildoskia ilar xuriekin, etxeko irisesnea, Arno, kafe eta bakoitzak nahi duena, entzuteaz gain kantatu nahi badu Jurre. Ni bertan izango naiz adibidez. Kantatuko dudanik ez dakit. Plan ederra, hor duzue, Baionan, eta nik ere Baionan iragarrinen 2 kontzertu aipatuko dizkizu eta zuzen Sorotan Bele talde mitikoa oholtza gainera igoko da larunbat eta igandean Baionako ikastolen laguntzaileak elkartearen alde irabaziak elkartearentzat izango dira zuzen. Zalantari gabe Sorotan Bele taldeak euskal musikaren panorama azkar markatu du 80 hamarkadan, belaunaldi asko dantzan ezarri ditu taldeak eta orain 4 musikari horiek kontzertuak eskiniko dituzte Baionan. Baina ez dira bakarrik izango, Ahmoni Baionez orkestrako 70 bat musikari ere presente egongo direlako Jantzua Gonzalezen zuzendaritzapean. Larunbatean kontzertu arratsaldeko 8etan hasiko da eta igandean 4:30. Eta ikusten duzu planak musika dute ardatz eta beste plan bat ere Franken eskutik. Bai, Zuraidarat goaz iduritzen bazaizue, antxe baitugu itzordua Zuraidar batekin, lekaro zen, bastanen bizi den aspalditik, Xabaltxa kantaria, norabide xuriak, diska berria plazaratu baitu, 8 urte, ez zuela olakorik atera, beraz bada berria,
eta hortxe norabide suriak taulen gailean berriz ere Xabaltx, 40 urte, ari dela eskuin eta ezker, eta arekin, abentura berri untan, lan untan, Xabi Leon, Pat Tete de Vuit, eta Jokin Irungarai ere, 4 urteko lanaren fruitua da norabide suriak diska berria, kantu berriak alde batetik, maitasuna aipatzeko, etorkinak ere, eta gero bere kontzertuetan nola ez, ostatu psikiatrikoa, belarro berena, eta beti taberna untan, eta olako ereserkiak ere ateratzen ditu, eta publikoa beti pozik ikusi dugun bezala berriki hementxe, Angelun eman dezagun bideoklipa ere atera du, intimitatean kantuaren inguruan hori ere, hortxe sareetan ikusten aldugu, beraz, itzordua, seiontatik goiti, jauteri garaia, zuraiden erran bezala, eta gero Xabaltxen eta bere taldearen kontzertua, behatziak eterdietatik goiti, eta gainera ondotik ere Bagabiga eta Digikul izanen dire, eta sorpresak ere bai, hortxe beraz, Xabaltx kantaria, eskuin ezker dabilena, telebistan ere ikusi izan dugu, bere eta behorrarekin erri biltzen kantuak, aspaldiko kantuak eta biltzeko, eta orain, bere kantuak, arek asmatuak, bere lagunekin, horiek orota gehiago eskainiko ditu, norabide suriak diska berria, eta horren berri izanen dela, beraz, bihar haratxean, behatziak eterditan hasi, eta gero noiz arte ez dakigu, Xabaltxen eskutik jurre. Beraz, bere eskutik hain zuzen agurtuko dugu gaurko saioa, gu igandean itzuliko gara astekariarekin. Bitartean, izan ongi.